Esaten dutenez, oraingo Gasteiz ondoan, Iruña izeneko bailara batean, erromatarrek beleia bezala izendatu zutenak, azaldu dira garai hartako elemento batzuk. Ostroka batzuk, irudi batzuk, eta printzipioz gauza normala litzateke, erromatarrek kokatu edo erromatarrek bizi izan duten ingurune batean, erromatarren garaiko gauzak agertzea. Hala ere, batzuk zalantzan jartzen dute elementu horiek benetakoak izango diren ala ez diren izango. Elementuak beraiek eta baita ere elementu horretan agertzen diran arrastoak, agertzen diran irudiak. Nire iritziz, historiak ondo erakusten duen bezala, asentamendu garrantzitsu bat egondan leku batean, oso normala da hor bizi izan duen jendearen arrastoak aurkitzea. Nun dago arraroa izatea hor erromatarren garaiko, bai erromatarren eta bai bertako euskaldunen arrastoak agertzarena. Gauza jakina da, erromatarrak Mediterraneotik sartu ziranean gure aroaren 2 mende aurretik, mendebaldeko lurraldean sartzeko erabili zutela Pirineotako hegoaldeko bideak. Hau da, ez Zaragozatik, ez Ebrotik, baizik eta Tarrakotik sartu ziren Lleida, Jaka, eta hortik iritsi ziren Iruñara. Iruñatik jetzi ziren lehenengo Kalagurriz, Grakurriz, horiek hartu eta jo zuten justu Beleia aldera. Eta beste bidea egin zutena zen Iruñatik Oiasora. Eta hor sortu zen lotura Mediterraneoa eta Baskoien golkoen artean. Autopista bat egin zuten azken finean, erromatarrek beraien merketaritza, beraien soldaduak, beraien ejerzitoa mugitzeko eta lurraldearen kontrola ere nolabait baliatzeko. Beste bide bat, Narbonati sartuta iritsi ziren Bordelera, eta autopista bestelako bat eraiki zuten Bordeletik Astorgara. Bi bide horiek, bai iparraldeko edo erdialdeko Europa eta Atlantiko ozeanoa lotzeko eta Mediterraneoa eta Baskoien golkoa lotzeko, gurutzatzen ziren batetik Iruñan. Iruña Ponpaelon, Pamplonan, eta bestetik Iruña Beleian, Grakurrisetik gora, berriro ere Kantabriako lurraldetara iristeko. Orduan, bi elemento dauzkagu hor, Iruña eta Iruña Beleia oso antzekotasun handikoa, eta batez ere antzekotasun estrategiko handikoak. Erromatarrek iritze hemengo lurraldeak eta ikusi aurretik, hemen jendea bizi zen, hemen Baskoia bizi zen, eta erromatarrek aportazio ikeragarria egin bali zuten ere hainbat gauzetan, Baskoiek ordurako bazuten jada garatuta hainbat elementu. Bait lurraldearen kontrola, espazioaren eta habitaten kontrola, eta baita ere nolabaiteko kultura edo munduaren kosmobizio bat beraiek margotzen zituzten eta trazatzen zituzten, marrazten zituzten irudietan. Ekaingo eta ekain bezalako beste hainbat kobazuloetan arkitu diran artelan hoiek, hau da idatzi hoiek, ze azken finean trazo baten bidez animaliak, beraien ohiturak, gizakiak, perfilak edo aprobetxatuz reliebia ematea, horrek erakutzen du hemen erromatarren aurretik bazegoela kultura bat megalitikoa eta baita ere artistikoa beraien bizitza kontatzeko. Beraz, erromatarrek ekarri zuten aportazioen gain, hemen bazegoen nolabaiteko mundu bat oso errotua zegoena. Hortaz,
Erromatarrak onera etorri zirenean, bertan balima zegoen gizarte bat, zibilizazio bat garatua, eta haiek ohituraz edo normalean ezagutzen balima zituzten marrazteko eta koloreatzeko eta pintatzeko teknikak, eta erromatarrek ekarri balima zuten idazkuntza, hau da, trazoiek idaztea. Zer du arrarotik, hor beleian elkarrekin bizi ziren bi kultura horiek, bi elemento horiek bat eginda sortzea elemento batzuk fisikoak zirenak, ostrokak, eta kulturala zirenak ematen dutenak beretako jendearen irudi bat, kosmolizio bat, informazio bat, zer du arrarotik hor aurkitzea bi komponente, bi kultura horien produktuaren elemento batzuk. Nun dago arraroa izatea horrena? Esan litzateke normalena hori agertzea eta hori baino gehiago ere agertzea. Nik behintzat hori esperoko nukeen, baldintza horiek ematen diren leku batetik. Munduan beste leku askotan gertatzen den bezalaxe. Begira, Godoen garaian, 711an omeiarrak sartu zirenean Gibraltarretik peninsulara, Roderico, errege Godoa, ari zan Iruñako harresietatik kanpo Iruña erasotzen. Beraz, barrukoak ez ziren Godoak izango, barrukoak baskoiek ziren. Jakin zuenean omeiarrak sartu zirala, setioa utzi eta Guadaletera joan zen eta batalla galdu egin zuten. Godoek sekulan ez ziren sartu, Godoak ez ziren sekulan sartu Iruñako harresi barruetara. Eta hara nundik, orain dela gutxi arte, erregimenaren indusketetan aritu izan du direnak, aurkitu dituzten arrasto bakarrak, arrasto guztiak dira, edo bai, erromatarrenak, erromatarren kulturako elemento batzuk agertzen diralako, edo bestela Godoak ziren Iruña barruan zeudenak. Hor zerbait arraro dago. Alegia, baskoiak bizi ziren leku batean, Godoak bezala katalogatzeko, hor zerbait arraroa da. Ez aldago hor falsifikazio bat. Ez aldago hor desitxuratze bat. Ez aldago hor teoria puskatzen duelako moldatu izatea aurkitu dutena beraien interesetarako. Iruñan gertatu zen, Iruña beleian ez dadin gertatu.